Zondezu, udalerrietan, jarraitzen dugu lehen indarra izaten, udal municipalista lehengoak, baino hauteskunde hauetan salto kualitatiboki handiago bat ere eman da. Bilbon bigarren indarra gera, Gasteizen lehenengo indarra izan gera, Iruñan bigarren baino justo, Gipuzkoan lehenengo indarra, zer zen edo horrek? Bai, nik uste dut, bueno, soziologia klasikoak beti esaten du aldaketak hiriburuetan sortzen direla, ez? Eta guk historikoki askotan esan zaio ezker independentistari eta bere proiektuari, bueno, jarri zaio nola baiteko San Benito bat, ez? Eta da, bueno, azken finean independentistak Euskal Herrian, zonalde ruraletan, zonalde oso euskaldunetan, indartsuak zarete eta bar, baina gero, ez dakazute penetratzeko kapazidaderik hiriburu handietan, eta bar. Karo, nik azkenengo 10 urte hauetako balantzea egiterakoan, gure jendeari eta jendeari esaten diet, ez? Guk Ego Euskal Herriko 4 hiriburuetatik 2 gobernatu ditugu jada. Oraingo honetan 3. batean lehen indarra izan gera eta Donostin egon gera oso boto gutxitara. Iruñan sekulakoak egin ditugu, sekulako emaitzak eta Bilbon ere igoera oso handia eman dugu. Horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du Euskal metropolietan, eta gure metropoliak dira tamainakoak, gu oso herri txikia gera, nazio txiki bat gera, 3 milioi biztanlez gera gehiago, gure ideiak eta gure printzipioak eta gure baloreak edatzen ari direla. Eta horrek nire ustez ere argi jartzen du mai gainean gauza bat, eta da, ziklo aldaketa hori badator. Badator. Guk berriro diot, ez gaude ansiedaderik, ez dago ansiedaderik, gure etxean, ez dago presarik, baina gu bagoaz, ez? Eta pixkanaka, pixkanaka, eta bagoaz esaten dugunean, esaten diogu jendeari. Ez da gure onuragarako termino alderdikoietan. Hemen afera ez da alderdi batek irabaztea. Hemen afera da gure printzipioak, gure baloreak, gure kompromisoak, gure helburuak, gero eta jende gehiago konpartitzea, horrek herri hau hobea egiten dulako.